Marradun pijamaz jantzitako mutikoa. Historia hau 1923 eta 1945 urteen artean kokatzen da Alemanian. Filmako pertsonai nagusia Bruno da, eta bere arreba, ama, eta aitarekin batera bizi da Alemaniako etxe polit batean. Bere aita Alemania naziko kargu altu bat zen, eta bere lanaren ondorioz askotan bere familia alde batera uzten zuen. Behin, eskolatik bueltan, amak notizia penagarria ematen dio seme alabei. Alemaniatik joan beharko dute, eta daukaten guztia utzi, Auschwitzera juteko, bere aitaren lanaren ondorioz. Auschwitzera doaz, eta Bruno oso triste sentitzen da bere lagunak alde batera utzi dituelako. Bertara iristean, harrizko etxe ilun eta handi batean aurkitzen da familia osoa. Asteak pasa ahala, Bruno oso bakarrik sentitzen hasten da. Ez dauka ez lagunik eta bere arrebak ez dio jaramonik egin. Behin, Brunok leihotik begiratzen zuen bitartean, hesiak ikusi eta interesa piztu zitzaion. Bruno esploratzera ateratzen da, eta hesiaren beste aldean Samuel izeneko mutiko judutar bat ezagutzen du. Bruno eta Samuel oso lagun onak egiten dira, eta askotan elkartzen dira elkar hitz egiteko eta jolasteko. Mutikoko judutarrak Brunori azaltzen dio egoera, bere aita desagertu egin da eta ez daki non dagoen. Momentu hartan Brunori ideia bat bururatzen zaio. Hauxe zen ideia, hesiaren beste aldera pasa egingo zen eta judutar moduan jantzi, honela Samuel lagundu zezakeen. Hurrengo egunean, Bruno hesiaren beste aldera pasa egiten da eta